Nik uste dut gaur benetan partidu ondo hasi garela, uki ditugu oso minutu onak hasieran, ondo sartzen, pazientziarekin, baina daukagu nola esango nuke, portearen aurrean arazo bat, eta ez dugu daramatzagu 3 partidu gola sartu barik, eta hori ordaintzen da, eta gaur euki ditugunean aukerak eta joku ona ez dugu hori egin, ez dugu gola sartu, eta orduan gero sartu digute gol bat, eta hor ja kostatu zaigu, ez dakit buru altzatzea eta pazientziarekin jolastea kostatu zaigu, eta horrela izan da partida. Gola jaso ondoren izan dira, minuturik txarrenak taldearentzat. Nik uste dut taldea ondo aritzen zela, eta momentu horretan gola jasotzea lehenengo aukeran min egin dio, eta psikologikoki nik uste dut mina handia egin digula, eta ez dugu jakin nola aurre egin arazo horri. Bigarren zatian, ez dago dominatzaile argi bat, joan eta etorriko partidu bat izan da bigarren zatian, baina aukera gutxierekin. Batez ere, nik esango nuke gut dominatu dugula pizka bat arriesgatzen, eta haiek kontrataketan ere ez dira heldu horrela arrisku handiarekin, baina saiatu dira kontratakean aritzen, eta guk naiz eta dominatu pizka bat ez dugu ere ez aukera hondirik egin. Nik uste dut hor prezipitatu garela, eta ez dugula gauzak ez ditugula ondo egin.